Bueno, Veronika, Irurako kulturastean aurkitzen gera eta aste honen barruan sexologia tailerra izango dugu. Zer entzun ahal izango dute bertara gerturatzen direnek? Bueno, gerturatuko dianek izango dira gaztek, behaien bizitza erotikoa nola aberaztu, bai? Eta, bueno, bitartean beti bezala mitoak ezabatu, informazioa eman, baina beti alderdi positibo bat erabilita, bai? Zer egin beharko litzateke bizitza sexualki ona izateko edo? Bueno, lehenengo nik uste gorputza ezagutu, ondo, eta gorputza onartu, gorputza maitatu, bai? Fisikoki, psikologikoki, eta, bueno, gero, ez dakit, bitxigorrian arabiltzen ditugu joku batzuk, agian dira, formula erotikoak. Formula erotikoak erabiltzen dira bizitza erotikoa aberasteko jokuak dira. Jokuak erabiltzeri badago. Gero dare, komplementu erotikoak. Baina, bueno, eta bikoten artean, beti komunikazioa eta mantxo, ibili, bai. Jendeak sexualitatearen inguruan normaltasunez hitz egiten du, edo oraindik lehengo garaietan bezala kostatu egiten da gai honetaz hitz egitea? Bueno, bagoaz aurrera, pixkanaka. Baina, bueno, kostata, batzutan. Beraz, esan daiteke oraindik ate horiek edo barrera hori puskatzeko dagoela, ez da? Bai, esan genezan lanpila badago laiteko betire, lanpila. Bai. Zer moduzko harrera edo espero dezu gaurkoan Irurako herritarren gandik? Ona, oso ona, seguru baiet. Gaina gazte proposatutako tailerra izan da, beraz, seguru nahi izan gadala. Beraz, batipat gazteak gerturatuko direla ziur zaude, ez da? Bai, noski bat, baiet. Batzuk aputatuta dare gainera.